argazkitxo batzuk erakutziko dizkizuet. Ez daukate zerikusirik sukaldaritzarekin, baino behitu ze politak. Ordoaz! Zergatik jarri ditugun argazki hauek? Gure gaurko gonbidatuak kamera honekin atera ditulako. Eta ni hementxe saiatuko naiz argazkitxo batzuk ateratzen. Hau piztu, uste botoia udala, handi jo. Kaixo lagunak eta gaizka ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko. Ondo, argazki kamera honekin ateratzen dituzu argazki guztiak? Bai, gehienak bai. Bai, Ai, ama, ni ilun atea zaitek. Ja. Zer da lata? Ja. Hundikan behitzen deko ondo, ze? Agian tapa jarrita kasulako. Oide txori malua. Oide txori, vale, ai, ama. Bueno, labana beraka jarrizak eta gatzekaldiak imostu, vale? Ai, ama. Bueno, gaur elkarrekin ingo deuna da. Sarteneko ehar bat, ikusiko zue, itxasotan mendi eukiko una, eta ego gazpatxo bat aguakatena. Zukalden zemuz moldatzezea? Gaizki. Gaizki? Bai, gaur erronka importantea daukazu nirekin. Bueno, ikargazia gatea, ni zukaldenin dananan artian zozingo dio, ados? Hola, Ana. Venga, ongi etorri. Bai, bardit. Aupa lagunak. Bueno, lagunak, eta gaizka, garateko dizut pausuz nondik nuen biliko gehan errezetakin, bale? Esan deu, itxasotan mendi arteko sartena bat ingo deula. Orduan, ingo deuna da, sartaiar baten jarri olioa, eta bertan ingo ditugu patata prejitu. Gero ondoren ingo ditugu irugiarra prejitu. Batzui pixkatekin. Gero ingo ditugu arrautza prejitu bertan ebai. Eta hori gutxi balitz, gero bertan ingo dugu, prejitu tateatzen jun, gero ez gira dana gaina botatzen jungo, prejitu tatera. Eta bukatzeko ingo deuna da, txibila prejiture bai bertan, eta gero ingo ditugu baitare piperra prejitu. Eta hori dana jarriko dugu platerrear baten, itxasotan mendi arteko, sartena da ehar bat. Horietakoa, indarrasko bihar deunean jan berdeun horietakoa. Bueno, eta hori laguntzeko, ingo dugu gazpatxo bat, baina aguakatena. Ingo deuna da, hemen dakau lusokerra, piperberdia, aguakatia, geresi tomatek, komino pixkat, feta gazta, limoia, ingo deuna da dena birrindu, eta aguakate bat utziko dugu, eta pusketa fetana, eta igual geresi tomate lau bat, lau pusketetan niteko, botatzen neunean gazpatxua aguakatena, gero gainean feta pusketa batzuk, aguakate pusketa batzuk, eta tomate batzuk jartzeko, bale? Eta hemen dakau albaka ostuak, eskokin puskatuko ditugu, eta freskagarri gisa jarriko izkio gainean. Eta hoi gutxi balitz, ingo ditugu kurrizkari batzuk ogilana, ogila ingo dugu bastoietan gero ingo ditugu alinatu baratzuri hautza, piperra hautza, oregano pixkatekin, prejituko ditugu, eta gazpatxoen lagungarri bezala jarriko ditugu. Ados? Oso no. Venga, zesan dezu, gutxi biltzezea la sukaldian? Oso gutxi. Oso gutxi, mekatxiz la marpa. Lotxa maten dide, baina gutxi. Patata batzu zuritzeko, hain. Zaitu gara bita. Vale. Labanakin o zuri gailoakin montatuko zeak. Venga, zuri gailo emango izut, zu patatekin hasi, eta ni irugi jarra txikitzen, da batzu jagarbitzen hasiko naiz. Bueno, konta eguzu, musika kontzertu eta argazkik ateatzen ibiltzezea, ezta? Baina zertzea, talde batzun argazkilaria edo zure kabuz ibiltzezea, o kontatu pixkan nondik noa ibiltzezean? Ni hasi nintzen hori 2013an, ezaretzakin, eta gero egia esan, euskal talde gehienekin lan egiteko aukera izan dut. Eta zentratze ditu nire bi pasioak, bata da argazkilaritza edo bideogintza, eta gero musika, dala nire unerokoa. Eta baina asuntua da, zure kabuz jotezea eta zure argazki lortu nahi dituzu zuk aukitzeko, edo taldek esatizu, gaizka, torri gukin argazki honak behar dituguta. Normalan taldek eskatzen digute. Bale, hori nahi duda hori, nekarenekin zu jute zinean, zure kabuz zure bildumakiteko. Batzutan bai, kontzertu bereziak eta igual niri pertsonalki gustatzen zaidan musika talde bat, eta olako egun berezi bat, orduan bai joaten az ni nire kabuz. Hori da, volontaria propioz. Eta gero, gehienetan taldek eskatze dutez, gaur egun bizi gara hori irudiaren gizartean, ez da? Bai, kasare sozialetako, eta besteako, eta azkenian... Kalidadezko irudia eukitea oso importantea da, gero, sareetan arreta pizkatxo bat ditzeko. Ba, eta hori da, ez da berdina argazki geuki, o kalitateko argazki geuki, ez da? Alde harra da. Eta hori ikusi dut, edundoko argazki egarri ezula, nun da hori? Ez nebeltza da, ez ba naiz nazten, no? Bai. Bale?
Ta zu ez zaude argazkian? Ez, ni be kamaran beste aldean. Zu ateatzen aizea, bale, ados. Nun da hori? Ba, hori da, hori dela busturte. Asia? Bai, hori Japonia da, hori dela busturte. Japonia, bale, eskasiatikoak ikusten ditut hor. Bai, Fujiro jaialdi, hori da Japoneko jaialdirik importantena, bertan egiten dena. Eta... Zezango genuen, hemengo BBK Live bat bezala? Bai. Esan laike? Bai. Potenteena. Eta hasiera baten, nik ikusi nun estenatoki handi hori. Bai. Ganera esan, 3 estenatoki daude, eta handiena praktikamente esan hau. Eta hasiera baten pentsatzen nun, hori. Zaten egan, 500 bat edo badatoz, posik, ez da? Euskaraz, Japonian, pentsatzen neban... Ez zulaka hainbesteko harrekaz daukiko? Bai, ez ala hainbeste jente urbilduko. Eta batean topa ginenean 10.000 japoniarrekin. 10.000 japoniar. Dantzan, saltoka, ikurrinekin. Nola dia behaiek? Nola dia? Zer desberdintasun ikusi zen hemengo jaialdi batetik? Kultura oso desberdina da. Impacto kulturala heltzen zarenean izugarria da. Eta... Hasieran dira oso konteniduak, ez da? Ez dira oso espresiboak, eta beti dira oso respetuz eta hiltzen direnak, eta hori. Baina gora etortzen dianean gora etortzea, ez da? Hori entzun da kali behintzat, ez da? Eta trikitixak beti danik, Alaitzta Maiderren sasoitik eta Japonian kriston arrakazta duen musikatresna bat da. Ez dakiran, daukan bizitasuna gaitik edo. Eta behaiek jotzen duen trikitixan antzeko zerbait edo... Akordeia eta jotzen dute, baina berez ez daukatean, euren folklorean eta ez daukatea instrumentu antzeko hori, baina nik uste da, sortzitugun melodiak eta eurei bai pizten diela zerbait barnean, eta jartzen dira soratuta. Bai. Ze, ona. Zenba demore hon zinean, no? Bai, astebete hon ginen. Lehendabizi hori Tokiotik ibili ginen, han egin genduzan 3-4 bat sala, bertako sala importanteak, Shibuyan eta Shinjukun eta hortik, eta gero ja Fujirokera joan ginen, eta han, estenatoki horretan, ez nebeltzaren ostean, adibidez, Skrillex jo zegoen, Kendrick Lamar, Lewis Capaldi, osea, gente mundu mailako artistekin. Egia esan, hemen egon da baten bate bai, artista esente pasadia Zukal Herrian netikan, musikero asko, eta Japonian egon dianak beti txundituta etorri dia zer esan dezun bezala, no? Ze lotzatik dian, ze reservatuak dian, baino festagiruan gora etortzen bendia asko, ez da? Bai, eta hori txoke hori ez da gugara nahiko, bardinantzekoak ez da giro guztietan, euskaldunak eta errez berotzen gara. Baina hori kostatzen zaie. Hori berotzen direnean... Ezin oztu. Ez daukate limiterik. Ze ona. Bueno, eta gero, talde gehiokin ibiltzezea, zer talde gehiago nahi patuko zendu nola bira eharrakin dituzuna galde batetik bestea? Adibidez, hori untzakin adibidez Eskoziara joan ginen, dela urte batzuk. Bertan iten dan zelta jaialdi batera, oso ederra izan zen asteburua. Eta gero hori esan dizudan, euskal talde pila batekin, egatibu berritxarraken azken biran egoteko aukera izan duen, talde pila bat, batzuk ezagunagoak, eta gero gustatzen zaitere bai, hain ezagunak ez direnekin beharitzea, ez da? Zer, iruditzen zait importantea dela DNI ematea ahotsa eta denekin lan egiteko hori egitea. Dudi gabe, ze ona. Eta gero hori kanpoko birak eta hola, baina gero Euskal Herrian bai nunetzea egon argazki ateatzen taldei, ez da? Bai, alde guztitan ibilizea ia, ez da? Bai, ganera ni berez ez nuen, ez naz asko mugitzeko, orduan hainbat txoko Euskal Herriko ez zituen ezagutzen duela 10 urte. Eta azkenengo 10 urtetan, esan nike, Euskal Herriko herri gehienetatik pasatu naizela, orduan gau ez ezagutzen ditut, hori bai, egunez herriak gehienak ez ditut ezagutzen, baina bai, kristoan esperientzia. Historias abogados egin bezala, zenba vuelta eman dituten, da zenba goxatu deun, da ze gauza eharra dan, egia esan Euskal Herria zea beratza dan, askotan esateko bai, Euskal Herrikoak gea, eta ezautzen deu, askotan gehiago ezautzen deu bai landak, o bai Pirineuak, eta gero hemengo baster asko ez ditugu ezautzen, Eta kanpokoa beti gehiago baloratzen dugula etxekoa baino, hori gertatzen da esparru guztietan. Bueno, hori zurituta, ez da? Bale, hartuko izutau, hau organikoa gotako deu, eta hor makiltxoak ingoituzu, bale? Makiltxoak ingoituzu, lehen da bizi nabazu erditik moztu, hola ondo apoiatzen dezu, hori garrantzitsua, eta ondo jarri, eta gero hola, eta gero erditik moztuko ditugu. Hiru gilarra martxan, oire martxan, bale, oain inbiarreten adanik, olioa pixka jarriko berotzen, patatak bertan jartzeko martxan. Bale, oso ondo. Eta ze beste kontzertu nagarmenduko zendun, hola, bira ehar bat indezuna, hola. Oso berezia izan zen, da gainera markatu egin zidan, zera berritxarraken azken kontzertua. Batu ezuna, eta gila esan ze oi hartzuna eta ze gauza eharra intzun. Horre, asteburu hori Nafarroaren izan zen, izugarria. Hor bizi izan genuen giroa eta zera izan zen pasada bat. Eta hori, oso esker honeko, bizitzak eman didan opari handi bat izan dalako hori. Eta holako esperientzia, behin baino ez ditugu galoko bizitzen, hori da azkenean zera guzti. Eta ze sorte bertan egotia eta bertan parte hartzia, ez da? Bai, sorte handi bat. Ondo. Bueno, behitu, hain hola, eta hain goituzu, etzan,
eta beste pare bat poxetatan ingozu horrela, bale? Eta hola, jamakitxotan ingoitugu, eta hauek pregitzen jarriko ditugu. Horrena zuba joan jarriko ditugu, potxa itzen, suabe, eta berri txarraken azken kontzertuan, eukiko dezu anekdotan bat hola kontatzeko mokua, gaizka? Bai. Danak izin izatea eta kontau. Bai. Bueno, gauza txikia da, berez, baina nitzako oso berezia izan zen, justo kontzertu hasi aurretik ordu bat lehenago edo, afaltzera joan nintzen, katerina genukanan langile guztientzako, eta han juntau nintzen Gotzon Baranderan, kulturgilarekin, eta han geundela jesarrita mailan, Gorka Urbizu eta Aitor Goikotxea etorri ziren, berri txarrakeko komponenteak. Eta egon ginen, solasaldian, hitz egiten, tartetxo bat, eta benetan, iruditzen zait, gauza txikia izan arren, oso berezia izan zala, segurante asteburu horretan handik etorri zean, 20.000 doztak izen bazalek, egoneko luketelako momentu horretan, ez da? Azken afari horretan, Gorka Aitorrekin, haiei entzuten, haien pasarteak konpartitzen, eta izan zen oso momentu berezia. Janaria esan izen beste mundukoa, katerina da, eta bueno, badakigu. Baina batzutan... Bea humila, jende humila, topatu zen duen. Eta batzutan esaten duguna, ez? Jatekoa importantea da, baina konpainia, sarritan importantea dago. Askotan janari hona, baina konpaini txarra, zapore txarra da horrek, baina eozer gauzakin da konpaini harrakin beti humore honian gauzak era desberdina bizitzeia, no? Ona. Bueno, hemen txein deuna da, patata martxan jarri, irui arra txikitu deu, eta jungo geha bitartean erreportai bat ikustea adoz. Berri zehaino jungo geha, eta bertan ikusiko ditugu piperrak nola hasten ditun Jonek. Egunon, Joseba, zelan? Ni Jonaz da hemen gauz berri zen Durangaldeko aztegian, da gaurkoen Ibarrako piparrak eta Gernikako piperrak erakutsiko dizkizut. Etorri honaz, Durangaldeko bienak dire. Durangaldeko aztegia, ortugintza ekologikorako tezgune bat da 3 urteko iraupena deko. Da batez be gaztea izatea da ambiente honetan lehengo urteetan zoz ere familiarizetuta eukitie, da olako baldintza batzuk eskatzen zituzten, da eurekin ipini kontaktuan, da baldintza guztiek entregatu nituzten, da handik aurrera handeretani gabiz abendutik ona hemen lanean. Izatez txikiatetik gustatu zait itsasoan, natura eta animaliak eta dena, baina ni izatez Durangoko izena betidanik da ez dut hortua errez euken. Da indala 6 o 7 urte hasi nintzen ikasten guarda forestala da hortugintza ekologikoa, da handik aurrera ez ditut utzi landarak. Durangaldeko aztegiak nekazaritza ekologikoa bultzatzen du. Hau esan nahi du pestizida eta botika kimikorik ez erabiltzea, da ingurumena zaintzea bebai hortugintzarekin batera. Hemen gauz hortuko lehen negutegian, da hemen ikusten duzun moduen, dekoguz honek 3 filak, direla Gernikako piparranak, da hau eskina Ibarrako piparra. Hemen ikusten duzun moduen, dekogu Gernikako piperra da Ibarrako piperra. Izetez familia berdinakoa da, solanazea dela. Honek Amerikatakoak dire, jatorria Amerikatako da. Gernikako piperra da Ibarrako piparrak sasoi berian landatzen dire. Negutegian martxoan landatzen da izetez azaro edo abendura arte, da kanpoan maiatzan ipintzen dire da urrira arte, gutxi gora bera. Endare honek izetez ez toki zainketa askorik, gehien bat ura. Sarritan ureztatzea eta kontrola batez be kokoren bat edo pulgoi edo intsekturen bat edo onjoren bat badau, eta baldin eta badau tratamendu egin da listo, ez teko zainketa askorik. Gernikako piperrak oso aberatsak dira vitamina A, B, C eta E eta azido folikoan. Mineraletan ere oso aberatsa da. Adibidez,
kaltzio, fosforo, potasio eta magnesioan. Eta zuntz asko ere badu. Barazki guztien moduen, Gernikako piperra ere oso osasuntsua da eta gainera oso gozoa. Gernikako piperra era askotan sukaldatu daiteke. Baina gehien bat hemen frigituta sukaldatzen da. Gatz apur batekin eta olio apur batekin da oso gozoak dauz. Hemen gauz Ibarrako piperrakin, da ointxe kontatuko dizuegu euren ezaugarriak. Oso barazki aberatsa da zuntzean, da oso kaloria gitxi dekoz, orduen oso osasungarria da. Eta alde berean oso aberatsa da vitamina C, kaltzioan eta karotenosen. Ibarrako piperrak kalibre bat eukin behar du kalitate ona izateko. Ezin dira ez izan ez oso handiak eta potolak, ez oso txikiak. Zelan jakin aldogu piparrak minak direzen edo ez? Urgitzi badekie, seguramente pika behingo daurie. Eta larra handiak egiten badire, dagoiko partean bulto moduko batzuk gerteten badire, horrek minak direla indikazio bat da. Estimatuenak ez daurienak piketan dira. Kalibre honezek dire da honek ez daurie piketan. Sukaldatzeko, hemen ohikoena da frigitute edo espinan kontserbatuta da holan jaten dire. Tolosako babarrunakin o Gernikako babarrunakin oso ondo eskotzen da eta oso gozo daude eurek batera. Orain momentuan, denbora gitxi daramagunez, partikularrei bakarrik gabi saltzen, baina gure intentzioa da laster Durangoko eta Bilboko azoketan egotea. Bueno, Joseba, espero dut Ibarrako piparrak eta Gernikako piperrak zuen gustoga izatea. Ni hemen gelditzen naiz Durangaldeko gaztegian piperrekin, lanpetuta enauta. Venga, egongo gara. Aupa, Jon Berasaluze, zer txukuna dakan baratza dana, Ai, ama, hoideko fundamentu daka zuena. Ta argi eta garbi, eta ze gauza eharradian piperrak, arki esan du, gaina sasoikuak, Ameriketatik etorritakoak danak, gala da, eta egia esan gaurko platera ere bai ze ondo jungo zaizion, Egia esan hau prigitu, gatza eta olioak izan duen bezala, marabila. Bezarka da handi bat, eta jarraitu lako gauza goxo egiten gudanontzako. Aupa, Jon. Bueno, hemen txe, patatak, martxa hartzen nahi dia, Laister, potxa inda dengoia barrutiruna, orduan, kaina pixkaten mango jot, kurruskari geratuko ja, ateako deu, eta jungo naiz gainuntzeko osagaiak iten. Zu lagunduko jazu, gazpatxo iten. Guain, hau berandu jarriko deu, birringailua berandu erabiliko deu. Guain gozingo zuna da, azteko eta behin. Aguakate garbitu, azala kenduta zurra, eta berta bota. Gero piperra kenduko jau txortena, aragila botako deu. Eta luzokerra ere bai, bizkina kendu, laukitxotanin, eta berta bota. Eta gero baita ere feta, kominu bizkat, berezi tomate batzuk, eta limoia. Eta gero birrinduko deu dana, bale? Lasai juno egiten. Eta nik hemen patate, eur pixkat emango jet, ja bigundu dia erreportaian da bain kurruskari gelditzeko, eta bagoaz aurraka. Bueno, gaizka, uda hontan, nundik noa ibilizea, atzinan geldituko, ezta? Ez. Jaia dauden bitartean gulana izaten dugu, udan aprobetsatu beharra. Uda beti da, lan gehien daukagun. Potentiak, udazken hau ere bai, badazetorrek ez da herritako festak eta holare bai, baina udan ibiliko bai, zatope, ezta? Bai, herri txikiak izan ditugu, eta gero aste nagusiak, bai, Donostia, Bilbo, azkenean hor, kontzertu potenteak egoten dira, da gure lekua behor dagoenez, hortxe egon behar. Eta gaizka, zu adibidez, taldiak enjute zeanean, une oro taldiak inibiltzea alde batetik bestea, ozu zure kabuz jutezea eta taldia estiozune gehiagi, azkenean behekin hon bertzea argazkiak eta rapatzeko eta... Bai. Nolako idatzen dezu hori, normalean guk taldeagaz egoten gara, argazkilariok. Ni behintzat bai, eta gustatzen zai gainera, soinu frogan, afarian, kanpora guazen ere, hotelean eta leku berekin gauza honek garrapatzeko ere bai, ez da? Gu taldekidoak gehiago gara, eta gainera eskertzen da horrela tratatzen gaituztenean, azkenean gauza esterno bat bezala egongo bagina, eta ezak egon naturaltasun ateatzen, ez da? Osea, ibarruan balin bau eta behekin beste bat gehiago balin baiz, azkenian errealitateak gehiago isladatzen da argazkitan, ez da? Eta askoz begeago disfrutatzen dugu, eta ganera, sortzen den giroa eta sortzen diren konplizidadeak gero be gure lanean oso baliagarria dira, ez da? Konfiantza hori egitea eta zera oso importantea da. Eta hori da, dibidez, bira bat itazu zenean, bira guztia, baina dibidez kontzertu bat honean, kontzertu hori pasatzen dezu beha egin, ez da? Eta gero, pentsatzen etxetik gertu zaudenean,
lota ja etxean, gozeala, ez da? Bai. Edo tokatzen zeitzu parrandaitea. Parrandan gehatzen askotan? Ez, gutxitan. Gutxitan. Ze gainera gure lana... Nahi baino gutxiotan. Bai, ze gure lana ez da amaitzen, kontzertu amaitzen danean. Ja. Hor da gure lana erdia amaitzen da. Beste erdia dator kontzertuaren ostean. Orduan, musikariak agian jaso ostean eta libre geratzen dira eta joan daitezke parrandan eta hori, baina gure lana nino ez da amaitu orduan. Ja, orduan buru belarri bili berdek, azkenengo gauzek harrapatu eta... Ezin hainbesteko parrandarik egin. Gaina, argazkelian gauza... Oso atento ibili berzate, zamatu, argazkilarian lana oso erresa da, bihaz batei eman da, listo, baino momentu garrapatzia eta momentu horietan neoteko ez da inerresa izaten, ez da? Ez, gainera, balintza nahiko aldakorrak izaten dira. Azken baten argiak, kontzertuko argia ditugu, eta kontzertuko argia oso aldakorra da, momentu baten agian argi pila bat daukazu, beste momentu baten apur bat ilunpetan zaude, eta gero, kontzertutan gertatzen dira gauza pila bat. Egon bazara adi, publikoari adi, batzutan publikoan gertatzen da gauza importanteena, beste batzutan atzeko musikari baten edo, egon bazara oso adi. Eta zu bakarri zaude, kamera batekin, edo batzutan igual taldeko beste baten gehiago jute zeate, edo nola egiten dezu? Normalan ni bakarri gotenaz. Kamera bat baino, 3 eramate ditut. 3 eramate dituzu? Bai, objetibo... Eta batzuk 5 jartzen dituzu, edo nola egiten dezu? Ez, objetibo desberdina ditut montatuta. Ados. Eta agian, batzutan... Nik hemen 3 labana dazkaten bezala, ez da? Hori zera. Segun zertako bat harrapatu, o bestia harrapatu. Hori, batzutan gertatzen da detalle bat, eta behar dozu zoom bat, hurbiltzeko, beste batzutan dagoen giro masibo hori islatzeko, behar dozu angular bat, zabala, ikusteko gertatzen ari dena. Eta zibiltzeko aldatzen da, jadekazu bakoitza prepatuta. Beste la temporazko joaten zaigu horretan, aldaketetan. Eta badakit, argazkiaz aparte iten dituzula bideoak, bai, ez da? Bai. Geroz eta gutxiago, egiezan, azkenean, ez danez nire eguneroko lana, ezin diot nahi beste denpora eskaini, oneri, orduan, bideoena pizkatxo bat albo batera utzi bari izan dut, baina, inoz egin ditugu bideoklipa nahikotxo gainera. Eta bideoklipak dituzunean, hori bai batzutan nahiko lan aukitze du bideoklipear bat ateatzia, ez da? Horri bilibiazea, gauza bat, kantu bat berriro, hagoin hemen, geoan, esken bideoklipa montaia egiteko, ez da? Bai, eta gainera, hori, lokalizazioak pentsatu behar dira, arropak, pila bat faktore daude kontuan hartu behar direnak, eta gero montajea. Argazkiak editatzea, prozesu pizkatxoa daskarragoa da, bideoak editatzea baino. Eta horretan dabiltzatena, badakite, bideo batek eskatzen du, denpora gehiago, dedikazio gehiago, zuzenketak egin behar dira. Eta zuk adidez bideoklip horren gidoia, grabaketak, montaia, dana hasieratik bukaeraino zuk bakarrik egitezu gaizka? Normalan bai. Gu gara, hori, ni behintzat normalan bakarrik edo laguntzai batekin edo egiten ditut gauzak. Baina egia da, orain tendentzia geroz eta gehiago dela lantalde handietan eta aritzarena, horregatik behin neurri baten utzi dut, dagoelago jente oso ona Euskal Herrian bideoak egiten, eta gauz oso interesgarriak egiten, eta ni nire lekua gehiago ikusten dut ja argazkilari modua eta kontzertu argazkilari modua. Adibidez, Xabi Solanoren errezen dituzten bideoklipa zeukindakoa da, ez da? Asko kostatu zitzaizun hori itia? Ez, seguramente da gitxien kostatu zegoen lana, baina hor Monsanolako kasualidade bat, ez da? Justo neure ikaslea dira dantza taldekoa, Larrabetzukoak, gehienan nire ikasak izan dakoak, eta prestatu behar izan zuten koreografia bat, martxoaren 8-irako, nik ikusi nun da, iruditu zitzaian hain ederra, esan hau bideoz grabatu behar dugu, hau ezin du gutzi, horre, ez, mugikorreko bideo baten, ez da? Eta aste santu baten joan ginen alaz, zelai batera, tita baten grabatu genuen, inolango, hori, arruikuspenik gabe, eta pentsatuz, gauza, bat amatek ikusiko zuela, noski, baina ez genduen uste, sortuko zanik horren besteko... Zirrara, olako oi hartzun eukiko zunik, ez da? Izan zen hori, paregabea. Gero gainera, hori, gaur egun ere oraindik, barriko jai askotan, inauteritan, ikastetxetan, oraindik be egiten dantza bada, eta hori zaila da lortzea, gaur egun, bideoklipa. Horrek azkenean nolako gauzak beti iteu gero, ez da? Ezatezu indezun lan bat, ikustezura aurrak jarraitzeula, jendiak gogotxu iteula, ez egia esan, beti indako lanak, oi hartzuna da kenien da, pixkat indar gehiago emateizu jarraitzeko historiakin, ez da? Bueno, eta geho, zu, hortaz gain, trikitixak gotzen dezu, eta trikitixak irakaslezea, ez da? Doin boran hundik ateatzezu gaizka bat dana egiteko. Horregaitik ez nazi biltzen asko zukaldean, zoritxarrez, bizitza nahiko hori, estresantea izaten dut kursuan zehar. Aztenetik ostiralera, hori, klasak ematen ditute arratsaldeak, eta gero zuburutan kontzertua, beraz. Ikastola pribatuen batean, o musikaskoletan ibiltzen zea, bale? Elorri eta arratiko musikaskoletan ari naiz. Eta, hori orduan, astelenetik ostiralea, horrekin buru belarri. Hori da zure ogibidea, bi ogibide eukiko dituzu orduan, ez da? Ni pentsaten dut,
argazkilaritzan ere bai hogi bideo da, ez da? Bai, azkenean, saiatzen naiz eta hasieratik horretan, era profesional baten egiten. Naiz eta afizio bat izan, eta ez izan nire eguneroko lana, bai gauzak ondo egiten eta era profesional baten. Bestela... Egunen baten nahiko lan balin bakazu argazki egiten trikitisa irakasle utzi ingo zuitia, edo alde batea utziko zu, edo... Ez dut uste, 16 urtekin hasi nintzen klasak ematen. Orduan ja, nire bizitzaren parte importantea da. Hori orain atzean ustea... Zaila. Bai, baina bueno, hori de ondo egotea, askotan... Bi gauzakin ibiltzia, batek pixkat eskaso guten bada bestiakin, da gero baten kogoteaino balin basade bestea junta pixkat aizez aldatzia ere gauza horiek ondo tortzen dira, ezta? Beti musikaren inguruan, azkenean hori da nire, pasioa. Hori bai, musika ezin du falta zure bizitzan, ezta? Osa, dana egiten dudala, musikak zer ikusi bat eukin bat dela. Ze ona. Bueno, hemen ikusi zu, bastoitxoekin ditugu, eta hau alinatuko behitu, piperrautza pixkatekin, horrela, gero prejitu ingoitugu kurreskari usteko, Xup, hau da euli mordua dakauna, gaur eguzki jatea zaigu, bi egun euri jain du, eta gaur euliz beteta gaude. Baina, bueno, aurreateako gea, aurreateako gea. Egia esan mikroklima jarra dakau, eta esate, Euskal Herrian guztaz bazaude, itxoin pixkat, Euria bali bado, laizter eguzkia, eta eguzkia bali bado, laizter ebila, eta kontotzen bazeak alerna, ai ama. Baina hola, kagola, hain berde eta hain polita hemen, buelta guztia. Bueno, eta horta ez gain, ze lain gehiago aipatuko zen ditu nola iten dituzuna, ze gauza gehiago iten dituzu? Orain adibidez oin dela gutxi egin dugu ikaslekin proiektu bat, Zueman proiektua izan dela, kanta baten, Zueman da Unidad Alavesaren kantu bat. Egin duguna da, hori versionatu ikaslekin, estudioan grabatu dugu audioa, eta gero horrekin bideoklip bat egin dugu, ikasleek bizi dezaten esperientzia berri bat, ez da? Azkenean, guri ere gertatzen zegu irakasle hori, hainbeste urte, gauza berdina egiten, zukaldari bat bezala, egunero menu berdina egiten baduzu 20 urtez, hori aspergarria, desmotibatzen zara eta zaude gustura, eta gugaitik indugu irakasle gaitik, ikasleen gaitik, gauza berri bat, erronka berri bat bizi alizateko eurak. Eta aldaketa hortan, zer nabarmenduko zenun gehien, zer aldatu ezu gehien? Hori, proiektu honen bitartez, gure izan duguna da, gelatik atara, ikasgelatik atara, guk barrentzunaldiak eta ite ditugu, ekitaldiak, kalejirak eta olakoak, baina gauza desberdin bat proposatu nahi izan dugu. Eta egia esan, esperientzia oso aberasgarria izan da, azkenean eurentzako oso gauza berria izan da, ikusi dute zelan egiten den, hori, produzio profesional bat, ez da? Kantu bat zelan grabatzen den, hasieratik bukaeraraino. Eta kuriosoa da, nik uste lehenengo aldiz ikasle asko, arro sentitu direla, musika ikasten ari direlakoan, eta konpartitu dute zaretan, argazkiak, irudiak, lehenengo aldiz lortu dugu, euren lagunei eta erakustea, euren afizio bat daukatela, eta musikan sartu daudela, eta musika tresna bat jotze dutela. Ze ona, egia esan, motibatzeko gaztia eta gauza ona, ez da? Zea gainak gaur egun gustatzen zaigu gugiten dauna beste dana irakustia, ez da? Ez alda, emateu egiten badeuta, ez badeu irakusten ez teulain. Katxiz lamar, nola da. Eta gaztekin gertatzen zaigu, azken baten pentsatzen dugu irakasleok, eta nik uste gurasoak ere bai, badakigula zer behar duten, ez da? Zer nahi duten, zela nahi duten, eta ez diegu askotan galdetzen, ez diegu usten parte hartzen erabakietan. Eta dena eman da edo erabakita ematen diegu. Eta nik uste dut importantea dela haiek parte hartzea erabakietan, eta horrela ere lortu dugu implikatzea gehiago eta proiektua eurena balitz bezala bizitzen. Eta gero motibatu sentitzen dira, azkenian bialdu behazu, eta zu bialdu behazu, zuna dizendulako, eta behaien kabuz. Esaten badu esen nahi duten, azkenian gogo gehiokin iten dane gabe, ez da? Eta hori gainera proiektu guztiak grabatu dugu Gazteburutan. Orduan, ni hasiera baten pasatu nizkienean ordutegiak eta pentsatzen nuen, arazoak izango zirela, Asteburuak inok ez titula nahi... Olagunakin, parrandaiteko, beste sortako nahi duela. Eta inok ez zuen jarri arazorik. Larunbat goiza, igande arratsaldea. Danak prest, eman zaitzaien ordutegian, agertzeko eta parte hartzeko, eta hori gozadagoa da. Ze ona. Bale, hor bota luzokerrak, gio botako dugu, belaxia botako dugu, feta eta tomatia falta zaizu, eta komino pixkat. Gio esan duguna, beste aguakate gordeko dugu puxketa botatzeko ondoren, tomate batzu gordeko ditugu bai, eta feta puxketa bat bai, gero, gazpatxoi gainetik botatzeko. Eta nik hemen indet, olio eta perexil, eta baratzuri nazketa bat, gero, iteitugu nian, txibilak gainetikan pixka botatzeko. Hola, fundamentu pixka botako jo, hau inoiz eta jola gaizket orten da txibila batzui plantxan. Bueno, eta ia dana prestatuta dakau, behitu hau txibilakin geho prejetzeko. Geho arrautzakin behar ditugu eta baitare piperrak. Hau geho prejitu eta hau dena birrindu. Eta bitartean jungo da, bigarren erreporta ikustea. Ados?
Eta zehazki jungo geana da Ugarrixa merenderua, eta ikusiko zu ezer nolako lupilla prestatu duen. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Pili eta Josuga, eta Antxolako Ugarrixa merenderua presentako. Merendera osan Juanitona eta zabaldu zeban 1970an, eta berak ikusuen 20 urtean. Eta gero lagin zuen, eta gero Piliketanik hartu ginuen. Eta hasi ginen, planter kombinauak ematen, eta alaxe, eta gero nik hautu dut gizon bate bergakoa, eta berak etorri zen, guri erakustera zelan prestatzen zen, arrainak eta txuletak eta gauza horrek. Oso pozik, berakin eta jende guztiakin zatik ondo hartu da gure gauzia. Oingarez, Antzuolan, baina Ugarrixa dago hor zigituan, hor mugia da, Bergara eta Antxolako muga da. Eta orain garez Antxola. Izena Ugarrixa, esaten dago jendiak, Ugarrixa dala, Ugarrixa. Azte dukaran, gure klientia dira, jendia etortzen dara Bergaratik, ero Antxolatik, buelta emoten menditik, eta horre die klientiak. Eta gero, bazkeriak emoten dugu, eta horri etortzen da, leku guztetatik. Osea, estranjeroa beki dugu, eta danak oso pozik. Gaztian etortzen da, jende gaztia eta danetik bizkat. Merenderuan historia kontatuta gero, orain Pili prestatuko du plater bat. Gaur prestatuko lupia brazan eginda. Hori itxeko biadou, olixua, berakatza laminauta, gatza eta ospina. Eta brazia. Ja dauko gertauta. Lupia ondarrukua da. Da lupia salvaje. Bezugerian itzen dugu lupia, zabaltzen dugu bezugeria, eta lupia sartu barruan. Eta gero itzen dugu alde batetik eta gero beste aldetik. Bueltia eman. Gutxi gora bera, tamaino hau 10-12 minutu. Depende zela da onzua, indar gehiago ero gutxi alboa lin baduka, baina gutxi gora bera hori. Juten za ikusten 8-10 minutu doianian, behiratzen dugu aberzela dauan, eta buelta eman, eta beste kaldetik. Zabaltzen dugu egunero, eta karta daukou. Daukou arrautza frigituak solomoakin, eta nahi bozu rodabailua baitxa, danetik. Itzen dugu albondigak, karrillerak, txipiroiak, eta gero arraina enkarguz, normalian. Azte bukaeretan beti pizten dugu sua, eta ekartzen dugu zeo zer, baina arraina hobe enkargatzia. Geixen eskatzen dabena izango zen ongo revoltua. Ni beti kozinau dut etzian, beti gustau jat. Eta baina bakarrik nire etzian. Etzian be asko ga, batzutan 10-12 pertsonan dako, beti. Eta orain dela 3 urte eta erdi, Josuk esan zebanian hau zabaltzeko, anima unitzani laguntzeko eta sukaldian. Normalian ioten nahi sukaldian, eta Josu eoten da parrillan, eta gero barran eta maixetan. Gustatzen jaten gertatzia sukaldian die gizuak, gauza saltzan. Aragisa saltzan, albondigak, karrillerak, ajoarriero, saltzan dien gauzak oso gozuak geratzen jat. Bueno, hau ja prest dago bueltia emateko, eta orduan buelta beste kaldetik itzen dan bitxartian, sofritua gertauko. Bale, baina etara dou lupia zutik, behitxuzlako pinta ona daukan, eta oinun biouna da zabaldu eta kendu erdiko ezurra. Eta gero ja, zabalik da honian, botatze jau lehenengo gatza eta ospina, eta gero hemen daukongo gertauta refritua.
behin bota dugu olixua berakatzakin, eta gero rebolkoi bat emon jau, nazteko ondo olixua, ospina eta arrainan saltzia. Orduan ja berriro botatzen dugu, eta ja prez jateko. Bueno, Joseba, hemen parrillan indako lupia eta badakizu. Probatzia nahi bozu, hemen gare. Ugarrixa merenderuan, Antzuolan. Bueno, agur, eskarrik asko. Agur. Ai, ama, pili zeitxura, lupi horrek parrillan, Jo, eta simple, betiko era. Txorrito pixkat ospinana, refrekto dar bat, gio pasatu eta maigainea, Ai, ama. Eta Josu, ire bai, arti zaitzezu eleku hori, eta egia zan, zego mandun bertara junta, betiko gauza jateko, sanuak eta pulamentuakin. Bueno, bezarka da hondi bat, eta gurian jarraituko dugu. Ikusi ez hemen nola jarraitugun patata eta irugilarrak, guan txingoituguna da piperrak prejitu eta gainea bota ere bai, eta gengo duguna hemendikan olioak endu eta txibilak ingoitugu hor. Ez, aurrena arrautzak, olioak endu eta gero txipiroiak. Hau da utrizkantza eharra. Eharra platera imerdeuna gaurkoan. Bueno, hemen inbiardeuna da. Nei, piperrak, gustatzen eskit, zu erdilan prejitzia. Pixka konfitatu antzia gelditzeko la xamurrak, ikustezu, olioa da pixka emango jo kaina pixka gehiago, baina ez dinei fuerte prejituta azala lehortzia, baizik eta xamurra gelditzia, konfitatuta bezala. Bale, hoi, listo. Gio esan duen bezala ingo deuna arautzan eta txibilan eta ogilak hemen jarritu gure bai sigortzen, hola, vuelta eta vuelta ebiliko naiz, alde guztietatik kurruskari gelditzeko, eta zuk gaizka imiardezuna da gazpatxo hori amaitzen jun, bale? Ingo zuna da berta. Esan deuna, aguakatea garbituko zuk gero lauki batzukin, eta gainean botatzeko, erdila, nabazuk gero, igual aurren hau birrindu. Bota feta gazta erdila, gerezi tomate erdilak, hemendikan goiadaka txiki bat, eta limoian txorrota da, eta birrindu dena, bale? Bale, dena batera. Bai, dena batera, birrindu. Bai, botako izutela behitu, gatza pixkat, bale, danentzako, eta gero olioan botatzen jungo neze, bai, pixka botako izut, bale? Venga, hoi zure kontu, eta esan dakua, nik hau eseprakitzen gelditzen naiz, hoi ez egiten, eta bagoaz txerrekitxarga, onna. Bueno, gaizka, eta zuk, beste musikoerokin ibiltzen zean, baina zure kaleratuta dakazu diskan bat, ezta? Bai, aspaldi, ja 10 urte baino gehiago. 10 urte baino gehiago, zer topatuko gendu zure diskan, zer, trikitixa seguru, ezta? Bai, agian ez jenteak espero luken trikitixa. Ni, bueno, trikitilaria naiz, baina naz mundu tradizionaleko trikitilari bat. Ni gehiago popean eta roka izan dira gehiago nire eragina. Eta horrantza bota nuen diskoa gehiago. Orduan, trikitixa badago, baina ez dira trikitixa piezak, ez dira fandango harinarinak eta horrelako. Bale, pixkat untzak eta sartzen bezala, hola bere ikutuakin, da, Bai, folka bai apurtzu bat badauka, eta beste ikutu batzuk. Ona, zenbat abestikin kaleratu zenun diska hori? 10 kantu egin dituen. 10 kantu. Eta guen dela zenbat esan dezu, ja denbora pasala? 2011. 2011, bale? Eta ordutik honea, ez tezu pentsatu besten batitia, o besten badakazu, ja kantuak egiko, duzu seguru? Kantu batzu bai, baina zer kontatu ez dakit orain daukadan. Eta orduan letra ez diozu jarri? Uste dut bizi behar dela asko, eukiteko historiak, ez da? Zerbait interesgarri kontatzeko, eta oraindik ez dakit momentu horretan nagoen. Orain gehiago nari naiz, hori liburu bat sortzeko asmoarekin. Bai, egindako, azken 10 urtetan egindako argazkiekin, eta anekdotak, eta gogo eta batzuk, eta horretan nari naiz. Eta izenburun bat badaka, liburuak, edo bakazu, edo? Oraindik ez. Asmoa da 2014ko azokarako argitaratzea, justo 10 urte betetzen direlako kontzertuekin hasi nintzena. Bale. Eta, bueno, horretan nari orain. Eta nahi zu homenaje batin 10 urte horiei, ez da? Bai, era bat biltzeko, azkenean, bueno, egia da guk digitalean lan egiten dugula, eta sareetan baudela argazkiak, baina euskarri fisikoan ekitea be importantea da. Dudik gabe. Zenbat aldatu dan hori? Nereita oso argazkilaria izan da beti. Hori bai, beti bere kamara, nola zan bere karretiak, gero rebelatzea eramaten duen, eta etxean daka un paez bat dana bildumaz beteta, eta ze arradan berta junda, antzinako argazki ikusi, eta gaina hori bapateko hasian, ateatzen zenun da, eta borratu 15 atea eta batekin gelditu. 30 atea eta 30 errebelatu bertzian. 7 borroso, 3 begik itxita, eta atzamarra parian. Bai. Eta gila zen bat aldatu da hori, eta batzutan pena matu. Nahit esan, ez diu balore bat ematen argazkiei, ez da? Osea, nire bai dazkat ez dakit, irikitzeten zia, eta lengo kargazte, ez dakizu, ez da nundak asun, ez dezu topatzen. Eta gero gainera saretan igotze ditugun argazkiak, berehala astu egiten direla, ez da? Ez diogula arreta askori jartzen, igotzen dozu argazki bat sozialetara, martxa pasa dia, no? Handik ordu betera inor ez da akordatzen argazki horretaz. Eta ukitea euskarri fisikoan, azkenean, nik uste jentea
denpora gehiago eskaintzen diola horreri ikusteari, detailei, eta horregatik be liburuan aitzakia. Dudi gabe. Eta liburuan, gero testuak eta egongo dira, ni pentsatzen argazki bakoitzak jungo da testuen batekin, oso hola, ezta? Bai, kontatu nahi ditut, hori, bizitako hainbat esperientzia, eta gogo eta batzuk bidean izan ditudanak, eta pixkatxoa kontatzea ez, laburbiltzea iruditan, eta testuen bidez, azken 10 urte hauek, bai. Ze ona. Eta hori ere bai, bakarrik lanean inberdezu dana, edo norbait lagundu behar zu, nola moldatu gozea? Printzipioz bakarrik egitea da. Bakarrik, Bai. Ona. Bueno, hau, listo, hori erdila hartu, eta bota, hola, 4 pusketetan inda. Eta, hoi pixka bota, eta limoi erdilan zukuare bai. Venga, hemen bagoaz, Venga, hau, hola xegango nini hemen, arrautza jarriko dugu gainean, bio txibila gainetikan, ez dakit, batzu izango ze arrarua, baina gauza erra da, hola, nasketa berezi jakitia, Beti ez geha berdin ibiliko. Nasketak ite deian nian, askotan esateu, buah, ze gertatuko hor, baina gustagarriak izaten dira. Eta ez zaio nahi gustatzen, hau arrautzakin jatia, eta gero txibila plantxan, ez da? Bakoitza bere aukera. Bueno, horrela, hau, hola, jarriko deu, guain bi arrautza ingoitugu, eta gero txibilak. Eta hau, hemen vuelta eta vuelta inaiz, baina nola plaka ja, desente bero dakan, ingotena daia txali, eta bani joa bi arrautza pregitzea. Venga, hemen, lehen da biziko arrautza, txak, eta hemen txe, bestia. Venga, vale, hor, bota zudana, nik uste falta zaizula. Gehiago botako ditut, tomate gehiago, agian. Aguakate bat badauka barruan. Venga, hemen lagako ditugu irukeroko. Vale. Hau, hola xe, venga, birringailua sartu, komino bota ezu, ez da? Bai, bota dio. Limoiare bai, dana dakazu. Sartu, eta eman eurra. Oso no. Oidek, hemen ere arrautza eharra gazten ezegu. Arrautza nola gustatzen zaikiri. Puntillakin, puntilla gabe. Nahiko eginda, Nahiko eginda, mokito batez. Bai, normalean, alaxe. Venga, entzun da. Oído cocina. Vagoaz. Bueno, hemen ningo deuna da. Arrautza pregitu, hoi ondo birrindu, eta gero hasiko nahi txibila plantxan vuelta egiten, eta guantxe gatoz platera aratzea. Hemen txaigea, behitu txibila botaitugu, inde bolillo hemen dikatea, eta zertai berdinan, garbitu gabe. Eta gaizka ondo birrindu dudana, busketak ateitugu aguakate feta, eta bagoaz platera aratzea. Behitu ze itxura, pentsatzezunak hemen guarrindonga bat atako zala, gauza errein deu, Hemen berrio guelta mango jau txibilei, botako jau perexil pixkat, baratzuriakin, eta gatzakin. Bueno, gaizka, noiz tokatzen zaizu, noiz ibiliko zea guain udazkena, negu partian lasaio ibiliko altzea, ose? Bai, oin hori aretoak etortzen dira normalean, ja egura litxarrakin, purba jaiak eta atzera doaz, eta aretotan hasten gara martxan, eta bai, ja badagoz, ja datatxo batzu ja jarrita eta gustora. Ondo, gelditu gabe orduan, ez da? Bai, normalean hori, itxitan geratzen gara. Zein da zure lasaiago ibiltzean sasoia? Normalean negua. Negua. Bai, negua izaten da, baina azokaren ostean. Ze azokarako beti lan agoten da, hor mundu guztia ateratzen du diskoa, eta aurkezpenak, eta ja azoka bain pasatuta, orduan ja gabun bueltan eta pixkatxo bat atzea. Ona, bueno, eta talde bat, zurekin nahi badu kontantua jarri, o ja mundu guztiak ezautzei zue, ja badakien unibiltzea. Normalan ezautzen haute. Bestela, bueno, badukate webgunea, gaizkapenafil.com, eta nik usi daiteke, egiten dudan lana, eta kontaktua, eta dena. Ona. Bueno, hemen de gau kuruzkari hauek, behitu ze, gazpatxo eharrein digun aguakatiana, gauza txukuna. Hemen jarriko gure bai ogitxo batzukola kuruzkari batzuk topatzeko, vale? Ni uste tola asine hobe, eta beste hauek bai hemen jarriko ditugu ja, dazkaula. Venga, lagungarri bezala nahi. Ona, hau egola arrautzan gorringoan iteko, gaizka da. Bai, idea ona. Guantxazikoa gaur egun, dago hemen hasiko beha gorringoa ematen. Bueno, lagunak, mi esker horri izateatik, gaizka hiri honea totzeatik, eta jarraitu goxatzen, gotezatu erazten, eta denei trikiti xaia guzten, nahi detan nahi. Agur, lagunak. Arte.